Gurea da asko sinpleago, gurea da unitate didaktiko bat 6. mailan lantzen dela. Hau 6. mailako tutore prestatu dute eta naturzientziaskoa da, argia. Izenburua jarri diote gu ere zientzilari, batez ere hau lantzen dugulako esperimentuen bidez. Eta nahiko polita eta erakargarria izaten da ikasleentzat. Hemeretzi saio izango dira, gutxi gora bera. Proposamenaren justifikazioa da, metodologia desberdina dela, esperimentuen bidez egiten denez, erakargarriagoa izaten dela ikasleentzat, ezta? Arazo egoera, aurten erabili dute, argia lantzeko pasadizo bat gertatu zen auzoan, duela 2 hilabete edo, argindarri gabe geratu ginen, eta gertaera hori agertu zen aldizkarietan eta egunkarietan agertu zen. Orduan hori aprobetxatu zuten, sortzeko testu inguru bat, arazo horrekin, eta gero, arazoa da, konturatu ginen edo konturatu ziren ikasleak, porque batzuk zeuden aldageletan, gimnasioetan, eta argirik gabe geratu zirela, hori izan zen lehenengo ondorio bat, ezta? Eta horregatik, sortzeko pixka bat motivazioa izan zen, ze gutxi ezagutzen dugun argiaz, ezta? Eta bere ezaugarriak eta bere propietateak lantzeko. Helburua beraz izango da, pixka bat arazo egoera, gero, eginkizuna, hau 3 fasetan banatu dugu, aurkezpena eta ikerketa fase bat, gero gehiago komentatuko dizuet. Lehenengo fase horretan, definitu behar da oso ondo, ze jakintzak aurre ezagutzak, definitzen dira, eta azken xede hori lortzeko. Eraiketa fasean, horretan, da importantena erdiko fase hori eta esperimentuak egiten dira. Eta gero, bukaeran, azken fasean izango zen ahozko azalpen bat, ikasleek egin behar dutena, frogatzea esperimentuak eta gero ebaluazio bat egiten dira. Taldeko lana da, eta hemen honetan agertzen dira esperimentuak, hemen jarri ditugu eginkizunean ere, genekin hona aipatu, gero barruan daude, baina hemen programazioan aipatu dugu fase honetan, ze esperimentuak egiten dira. Hemen agertzen dira oinarrizko kompetentziak, zeharkakoak, eta disiplina kompetentziak dira zientziaskoak, teknologia ere, erabiltzen dituztelako teknologia berriak, ez da ordenagailuak eta zenbait tresna, eta hizkuntza kompetentzia ahozkoari garrantzia handia ematen zaiolako ere honetan. Orduan erabiltzen dira, zientziasko saioak, hizkuntzako saioak eta inkluso plastikazkoak ere, eraiki behar dutelako esperimentu. Helburu didaktikoak, hemen agertzen dira, 3 horiek, aipatu ditudanak, eta gero, edukiak izango dira, adierazpeneko edukiak, prozedurazko edukiak eta jarrerazko edukiak. Hemen agian importantena dago, ez da jarduerak nola garatu ditugu. Hasierako fasean, hau garatzen da talde handian, eta hau da benetan egiten duten moduan. Hor dago albistea, irakurtzen da, eta horri esker ikaslean elkarrizketa sortzen da, eta ikasleen aurre ezagutzea lantzen da. Bestalde ere, hurrengo saioan egiten da ariketa bat, hori sortuta dago Quizit plataforma horretan. Aurten bai egin dugula da sarezkuntza sartzeagatik, pixka bat, antolatu dugu errekurso digitalak zeintzuk sortuko ditugun, eta oso banatuta dago lan hori. Orduan, Quizitekin frogatu genuen, Kahoot ere erabiltzen dugu, baina hau adibidez argia frogatxo bat prestatzeko eta ikusteko aurre ezagutza erabili dute.
Gero, hemen egiten dugu gelan, tutoriak egiten duena, lantzeko hasierako ikerketa hori, ikasleek erabiltzen dute sinbalu. Sinbalu batzuk daukagu eskolako kontuarekin antolatuta mailaka, eta gero tutoreak egiten duena da hor sartzea, adibidez, honek, 6. mailako honek, dauka antolatuta gaika. Orduan, momentu horretan, ikasleek sartzen direnean hemen, hau da, argia. Eta hemen daude sartuta zenbait linka, argia, horri buruz, informazioa eta ikerketa, hasierako ikerketa bat egiteko. Hau da, inguruneko 6. mailako sinbalu. Hemen daude beste lan batzuk, elektrizitatea eta gero ere, hasierako fase honetan ere testu liburua tutore hauek erabiltzen dute. No perdemos los papeles, esaten den bezala, ezta? Jarraitzen dute liburuak erabiltzen, orduan hor informazioa irakurtzen dute, edo arbelan adierazten dute, eta gero ere, ikasleek jarraitzen dute erabiltzen kuadernoa. Eta kuadernoan ere idazten dute laburpenak eta horregatik sartu dugu. Adibidez, eskemak egiteko askotan erabiltzen dute Driven dagoen, adibidez, Google marrazkia. Ere oso proposa da erabiltzeko, eskemak egiteko, erabiltzen ez baduzu beste estensio bat, ezta? Hemen agertzen dira saioak, eta ja sartzen garenean, garapenaren fasean, honetan ja zientzilari bihurtzen gara. Da ikerketa eta eraiketa fasea. Talde osaketa egiten dugu, eta Google Classroom, hau beti erabiltzen da, da plataforma bat, hor lanak, irakaslearen lanak jartzeko, eta adibidez kasu honetan, horretan jartzen dutena da sinbalu lesson plans. Aurten ere asko erabili dugu zenbait lana sortzeko. Ikaslentzat oso erakargarria delako. Aurten erabili dugu, nik uste lesson plans sortu ditugu zenbait lanak, orain ikusiko duzu argiarena, agian datorren urtean erabiliko dugu beste bat. Adibidez, Google Site oso nada ere. Baina, lehen hezkuntzako ikaslentzat, lesson plan nahiko erakargarria da. Orduan, hemen dago antolatuta hasierako lana, zer egingo duten, eta sarrera bat jartzen zaie, hemen prozedura bat azaltzen da, zer egin behar duten, orduan ja irakaslearen lana desberdina da. Taldeak osatuta daude, eta irakaslearen lana informazioa hemen dago. Berak ez du ezer eman behar. Bere lana da pixka bat taldekoekin posibiltzea eta laguntza eskaintzea. Baina hemen ja berak sartu ditu ze esperimentuak, aukeratzeko esperimentuak, banatuta dago eta ja lana hasten da. Argia eta objeto ezagidunak, hau da ja talde baten lana. Honetan sartzen dira eta jarraitzen dira. Bai. Eta, hemen ikusten dute, bakoitza ikusten duzuen talde bakoitza, bere, hau da beste talde bat, eta bere bibliografia. Non sartu behar diren, hemen eta horrela. Bai? Gero hau egin dutenean, beste saio batean esperimentua frogatzea, eta gero, hirugarren fase honetan, aplikazio eta komunikazioaren fasea, hau ja egiten da aurkezpena. Ahozko aurkezpena. Grabazio egingo da, orain batu dugu, eta grabazio hori importantea da, gero, hurrengo fase horretan, azken fase horretan, orokortzeko eta wikian jartzeko. Hemen dago froga bat, gaiaren froga bat dazkuizekin, ezagutzen duzu programa hori, eta beste formulario bat taldekiren ebaluazioa egiteko. Eta gero, orokortzea eta transferentzia egiten da, hauek jarraitzen dut erabiltzen wikia. Wikia tresna bat, porque, claro, Classroom ez da publikoa. Orduan, erabiltzen dute wikiak oraindik bere lanak publikatzeko eta gurasoek ikusteko. Adibidez, hemen dago testu esperimentuena, berak jartzen ditu hemen,
ikasleek egindakoak, eta, bueno, nik uste dut hau polita dela, esperimentuak lantzen dira, zientziasko hizkuntza, baina oso importantea da lantzen den taldeko lana eta gero ahozko orkespen bat. Ze hori hizkuntza lantzen da, eta beraientzat hau prestatzea, oso motibagarria da. Kaixo, Mikel eta Jon gara, oso simplea da, baina, bueno. Eta reflexioari buruz egingo dizuegu. Lehenengoa Mikel nola da? Lehenengo esperimentua egiteko, platen bat, txampon bat eta ura beharko dugu. Lehenengo txampona, platenean ipiniko dugu. Ahozko hau eta grabaketarena saiatzen dira gauzako beto egiten. Osea, nabaritzen da, grabatzen ari dira. Beraiek erabiltzen ari diren hizkuntza momentu horretan oso landuta dago edo beraiek saiatu direlako. Bigarren esperimentua egiteko, orduan ez da bakarrik zientzia lantzen dena baizik eta hizkuntza eta prozesu osoa politana. Bueno, pues hori da. Oso ondo.